Baina, nondik hasiko gara? Lehenik ikusi zer hobetu behar dugun. Ze subentzio dauden ikusi behar da. Zer finantzaketa behar dugun. Inbertitu efizientzian errazagoa da orain. Egin zure hobekuntza plana, ezagutu behar duzun finantzaketa eta eskura dituzun laguntza eta kenkariak. Sartu birkaitze eraginkorra.laboralkutxa.eu simulatzailean. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur urtarrilak 10 asteazkena bi elkarrizketa berriekin gatoz. Alde batetik, Odei Aranguren gurekin egongo da, Jala Nafarroa Palestinarekin plataformaren eta abenduaren 30ean Iruñean egon zen manifestazioaren inguruan hitz egitera datorrena. Beste alde batetik, Lander Peiro etorriko da, Lab Osasunbidetik datorrena, eta larrialdiek eta osasunbideek Gabonetan zehar sufritu izan duten kolapsoen inguruan hitz egingo digu. Baina horrekin hasi baino lehen, goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1880 urtean, Kukaratxa mendietan lehen dinamitakargek egin zuten eztanda Itzmoan dauden mendilerroak zulatu eta Panamako kanala ireki nahian. Urte batzuk geroago, 1900 urtean, Banko Gipuzkoanok ateak ireki zituen lehen aldiz Donostian. Egun berean, baina 1920an, lehen mundu gerra ofizialki amaitu zen, Bersailesko ituna indarrean sartzen. Fritz Lang austriarraren Metropolis filma kaleratu zen, garaiko film mutu garestiena. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Elurra kentzeko 107 makina prest ditu Nafarroko gobernuak, 800 metrotik gora elurra espero baita. Txibite lehendakariak eta Ribera ministroak lehentasunezko zaio duten Nafarroko ubidiaren bigarren fasea gauzatzea. Espezie exotiko inbaditzailek dakarten arriskoa eta nola arindu geltokin urtarrilaren 24 arte ikusgai egonen den erakusketa baten ardatz. Iruñeko udalak elebitan errortulatuko du Txantrea auzoko Doneiakue bidea parkea. Joakin Maia eskolan ganbera musikako espezialitatean musika irakasleak kontratatzeko zerrenda bat sortzeko hautaprobak deitu dira. Iruñeko udalak 707.220 euro inbertituko ditu datozen 4 urteetan bizikleten aparkalekuen sare publikoak mantentzeko, kudeatzeko eta handitzeko. Elizondoko herriak 4.480 euroko defizitarekin itxi du 2023a. Familiendako mozorro tailerra ginen dute hurrengo 3 asteetan Elizondon, Amaia Zinkunegik gidatuko du ikastaroa. Patxi Zabaleta historiolari leitzarraren solasaldia izanen dute Hilbeltzaren 12an Ortziralean 7:30 hasita Igantziko biltoki elkartean. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Larunbatean, alde batetik Tutun Platz bakarrizketa Altsasuko kulturetxean. Jon Plazaola bere sorlekura bere sehaskara itzuli da Tutun Platz humorezko ikuskizun berriarekin. Taula gainean bere lehen agerraldia egin zuenetik 23 urte pasa diren honetan, berriz ere stand-up formatuko bakarrizketari heldu dio. Hori bai, 23 urte zaharrago, 23 urte jakintsuago eta 23 urte kabroiago. Ikuskizunaren promozio esku oinarriak zehazten duenez. Arratsaldeko 7:00 8 euroan eta Lehiatilan bertan 10 euroan. Beste alde batetik, Olaia Intziarteren kontzertua, Totemen.
Olaia Intziarte etena ez da dena, biran totem aretoko holtzara igoko da urte hasieran. Arratsaldeko 8etan hasiko da kontzertua, eta Ester izango da kontzertuko artista gonbidatua. Sarrerak 10 euroan eskura daitezke. Jarraian, sormen lantegiak familiartean. Jarduera plastikoa familiartean. Arte plastikoetako hainbat baliabide landuko dira irudimena akuiatzeko eta norberaren alderik sortzaileena indartzeko. Goizeko 11etatik ordu batak arte, Iturramako Zibiboxean. Bukatzeko liburu magikoa izeneko ipuin kontaketa. Txikitan abandonatutako etxe batean sartu ondoren, gure ipuin kontalariak liburu magiko bat eskuratu zuen. Horren laguntzaz, Lolo ezagutuko du, oheazpian bizi den monstruo bat, haurren beldur dena, eta Margarita, gaiztakeriarik egiteko gai ez den sorgina. Zabalguneko Zibiboxean arratsaldeko 6etatik 7 arte. Igandean, Urargi ikuskizuna Uharteko kulturetxean. Antzezleek 2 elementu magiko erabiltzen dituzte, argia eta ura. Mundu poetikoak argitzen, eraldatzen eta marrazten dituen argia. Bere izaera urduri eta aldakorrarekin bidaia sentsorial batera gonbidatzen gaituen urak. Argiari uretan islatzea gustatzen zaio, gardena baita, ispilu bat bezala. Ondoren espazioa margotzeko. Ikuskizuna arratsaldeko 5etan izango da, Uharteko kulturetxean, 3 euroren truke. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Osasun Sailak proposatu du orain erkidego bakoitzak erabakitzea musukoa nahitaezkoa den ala ez. Alde batetik, ministroaren adierazpenek zalantzak piztu dituzte berriro. Beste alde batetik, ministerioak adierazpen bat onartuko du gaur, osasun zentroetan ezarri duten lurraldeei lege estaldura emateko. Bukatzeko, Nafarroak erabilera gomendatzearen alde jarraitzen du. Argazki nagusian, pertsona talde batek ongi etorri ofiziala egiten dio osasunari aeroportuan. Titularrean, Riadek osasunari ongi etorria emango dio. Talde gorritxoak 600.000 euro gehiago jasoko ditu Superkopa jokatzeagatik. Erdiko berrian, Nafarroako kontsumo elektrikoa 2010etik izandako mailarik baxuenean. Prezio altuek eraginkortasuna eta aurrezpena hartzera bultzatzen dute, autokontsumoa handituz. Eskuineko berrietan, alde batetik, Ibarrolak sustatu zuen Madrilekiko protokoloa ez da agertzen. Beste alde batetik, krisiaren aurkako dekretuak onartzea Sánchezen gobernuarentzako testa. Bukatzeko Kantauriko itsasertza mikroplastikozko marearentzat prestatzen ari da. Diario de Navarraren titular nagusian, gripeak eta Covidek maskararen salmenta handitu dute Nafarroako farmazietan. Osasun ministerioak gaurtik aurrera ezarriko du osasun zentroetan erabiltzea. Argazki nagusian, 2 pertsona Aimar Orozi harrera egiten. Gorritxoek harrera exotikoa izan zuten Riadeko aeroportura iritsi zirenean. Titularrean, Arabiako 2 milioi osasunarentzat. Eskuineko berrietan, alde batetik, etxeak eta enpresa txikiak eta ertainak izan dira interestasen igoerek gehienak kaltetu dutenak. Beste alde batetik, Junstek Sánchezi bere dekretuak babesteko mugaraino presionatzen dio. Azkenik, mozioa aurkeztu baino hilabete lehenago polizia burua bilatzea leporatu dio UPNek Bilduri. Goiko berrietan, alde batetik, 0 azpiko termometroen ondorioz txanoarekin eta termikoarekin lan egiten da. 2023a urterik beroena izan zen erregistroak daudenetik. Gara egunkariaren titular nagusian, Konstituzio Auzitegiaren epaitzaren ezabaketak ez du onartzen bateragunearen epaiketa errepikatzea. Honen azpiko berrian, Feijóok bere plana zehaztu du alderdiak desegiteko. Argazki nagusian, Gabriel Attal eta Macron daude. Titularrean Gabriel Attal lehen ministro izendatu du Macronek. Artefaktua atalean, gaurko egun batean baina 2011 urtean, gara.neten etaren behin betiko su-etena aieten hasiera titularra zuen berria argitaratzen zen. Beheko berrietan, alde batetik, Alonsotegiko obretako iruzurragatiko epaiketa Eusko Alderdi Jaurlaritzaren kudeaketa biluzik uzten du. Beste alde batetik,
bi langile hil dira Santurtzin eta Trapagaranen izandako istripuetan. Azkenik, Eduardo Txillidaren biloba zen Mikel Txillidaren hitzetan, jakin min eta begirada kritiko handiko pertsona zen. Berriaren titular nagusian, lurra amildegi klimatikora iristear da, 1,5 graduko berotzea gainditzeko zorian. Alde batetik, inoiz neurtu den urterik beroena izan zen 2023. Industria aurreko datuekin alderatuta, 158 gradu berotu zen planeta Europar Batasunaren Kopernikus zerbitzuaren arabera. Beste alde batetik, urteko egunen erdietan gainditu da 1,5 graduko berotzea, klima larrialdian mugartzat hartua. Argazki nagusian, Elisabet Borne eta Gabriel Atal Matignon jaurekiko ekitaldian atzo. Titularrean, Gabriel Atal Frantziako gobernaburu izendatua. Oso gazterik iritsi zen politikaren lehen lerrora, eta 34 urterekin 5. Errepublikako lehen ministrorik gazteena bilakatu da. Beheko berrietan, alde batetik, Marokoren ankerkeria salatu ordez, Espainia haren tesietara makurtzen ari dela esaten du Aminatu Aidarrek. Beste alde batetik, 2 hildako lan istripuen ondorioz. Azkenik, plastikozko pinportak agertu dira Bizkaiko zeinbait hondartzetan. Euskal Herria Irratiko titular nagusian, Ekaitz Santazilia filologoak hurrengoa esaten du. Oraintxe dakigunarekin ezin da baieztatu Irulegiko eskuaren testua euskaraz edo euskararen arbaso batean idatzia dagoenik. Eskuineko berrietan, alde batetik, Eliza Katolikoaren baitan izendako sexu abusuen testigantzarekin filma egiten ari da Iratxe Perez zinemagilea. Beste alde batetik, elur iragarpena Pirinioetan eta Nafarroa erdialdean. Kaixo eta ongi etorriak gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Odei Arangurenekin gaude, Jala Nafarroa Palestinarekin plataformaren aurkezletako bat, eta horrekin zerikusia duen abenduaren 30ean Iruñean ospatu zen manifestazioaren inguruan hitz egitera dator. Kaixo, zer moduz? Kaixo. Bueno, manifestazioarekin sartu baino lehen, kontatu iguzu pixka bat plataformaren inguruan. Bai, guk ikusi genuen beharra, hori plataforma bat sortzearen beharra, Palestinar herriaren defentsan, eta alde horretatik ikusi genuen beharra plataforma anitz bat sortzearena, bai alderdiak barruan egongo zirenak, sindikatuak eta eragile ezberdinak osatuko zuten plataforma. Eta, arrazoi horrengatik hasi ginen martxan. Hori, gure helburua ez zen beste plataforma edo Palestinar herriaren defentsan dauden beste eragileen aurka bezala egitea, baizik eta hori, edonork mugitzen bada, ondo etorria, baina guk bai ikusten genuela, ez, modu transbertsal batean beharrezkoa zela plataforma anitz bat sortzearena. Eta zu pertsonalki zergatik sartu zinen proiektu honetan? Nik hori, pixka bat egoraren larritasunagatik, eta kezka horrengatik ikusten nuen behar bat nafar gizarte moduan biltzearena eta pixka bat horrekin ere martxan jartzea. Eta noiz sortu zen? Gutxi gora bera, uste dute urriaren bukaeran edo hasi zirela lehenengo bilerak, eta gero abenduaren erdialdera edo eman zen publikoa, eta gero lehenengo ekimena edo izan zen abenduaren 30ko manifestazio hori. Plataforma honetatik deitu zenuten 30ko manifestazioa? Hori da, bai. Eta zein izan zen Iruñean manifestazio hau bultzatzeko arrazoi nagusia? Hori, arrazoi nagusia zen egoeraren larritasunari aurre egita eta nafar gizarte bezala kaleak hartzea. Eta gero, hiru eskakizun egin genituela, bata zen armak saltzeari, Espainiar estatuak armak saltzeari Israeli armak saltzea uztea, hori zen eskakizun horietatik bat,
Bestea zen ere harremanak, Israel estatuarekin harremanak benetan etetea, eta hirugarrena zen Palestina herriaren aitortza. Hori da eskatzen genituen 3 aldarrikapen bezala, manifestazio horri begira. Eta nola izan zen Iruñeko parte hartzea manifestazioan? Bueno, parte hartzea oso ona, espero genuena baino askoz zabalagoa izan zelako, eta bai, bueno, iaia alderdi eta sindikatu gehienak parte hartu zutelako ere manifestazioan, hainbat eragilek ere bultzatu zutelako manifestazioa, eta nik uste, pues, bueno, espero genuena baino erantzun handiagoa eman zitzaiola manifestazioari. Uste duzu jendea behar bezala kontzientziatua dagoela kausa honekin? Gehi egon gaitezkela bai, nik uste erakutsi zela ere ez, nafar gizarteak bazuela ere kaleak hartzeko gogoak, ahotsa altxatzeko gogoak, jakinda ere gainera zedatetan ere jarri genuen manifestazioa, horrek ere harritu gintuen, baina nik uste kontzientziazio gehiago behar dela, eta benetan azkenean hemendikan ere ikusten duguna eta hor gertatzen dena beste gauza bat da. Eta bai beharra dagoela pixka bat gehiago kontzientzia hori benetan pizteko eta jende gehiagorengana ere iristeko. Eta lehen aipatu dituzu 3 eskakizun konkretu horien arabera, nola uste duzu agintariek erantzungo dietela? Bueno, ez dakit, hori ja guk egiten dugu eskakizuna eta gure aldetik bai hori bultzatzea, baina, gero ez dakit. Bai ikusi dugula azkeneko aldian nazioartean Sudafrikak atera duen komunikatuarekin batera eta hola, uste dut orain Bolivia ere batu egin dela, baina, ez dugu ikusten adibidez Espainiar estatua batu egin dela adibidez Sudafrikako ez ekimen horretara orduan, Eta salaketare horren inguruan, eragin nabarmena izan dezakela, uste duzu? Bai, uste dut hori beharra zegoela, ja behin lehenengoak eginda ere pixka bat bultzatu daitekela beste herrialdekin, eta orain uste dut Bolivia gehitu dela, eta espero dugu beste herrialde gehiago batzea. Palestinako komunitateko jendearekin bere iritzia edo jakiteko aukera izan duzue? Guk bai, plataformaren barruan adibidez Ola Arafat daukagu, eta Ola palestinar herritarra da, hemen daramatza 20 urte bizitzen, eta plazer bat izan da ere berarekin egotea, pixka bat ere bere ikuspegitik eta bere ahotsetik ere entzutea eta egoeraren larritasun hori ere ezagutzea. Eta, bai, uste dute iritsi garela ere palestinar komunitate horretara, gehien bat hemen daudenen komunitatearen gara, eta ere kriston parte hartzea izan dute manifestazioan, erabat lagundu gaituzte, eta izan dira Jala Nafarroa Palestinarekin plataformaren parte, eta badira. Eta hemen bizi direnak hango jendearekin komunikatzeko aukera daukate edo? Bai, orain bizi den larritasunagatik, hainbat hori hurbileko hainbat pertsonari gabe gelditu dira, eta bai izan dituztela harremanak Palestinar herrian dauden pertsonekin, baina bai bere zailtasun guztiekin. Orduan, bai. Eta egoera honen aurrean, zein uste duzu dela erronkarik garrantzitsuena? Gure erronka nafar gizarte moduan ikuste izan behar dela, erantzunak ematea, artikulatzea benetan plataforma transbertsal hau eta ahalik eta gehien indartzea, eta horrekin etorriko dira gauzak, baina guk uste gure erantzunkizuna izan behar duela hori ez, kaleak hartzea, mobilizatzea eta hainbat dinamika aurrera eramatea. Eta zure ustez, noiz arte irango du gatazka honek? Hori ez dakit erantzun bat ematen egia esan, daramatzagu 3 hilabete baino gehiago Israelek Palestina herriarekiko erasoak hasi zutenetik, hau 70 urte baino gehiago daramatzate okupazioarekin, eta nik uste luzerako joanen dela, ez dakit noiz bukatu dezakeen eta nola,
baina daukan larritasuna izugarria da, eta ja 30.000 pertsonatik gora hil egin dituzte, eta 70% haurrak eta emakumeak izan dira. Eta, bukatzeko ja, hemendik zerbait esan nahi duzu, jendeari edo... Guk aurrera jarraituko dugula, hainbat ekimen prestatuko ditugula, oraingoz ez daukagu ere zer berezirik ja puntatuta, baina bai, hurrengo astean ere berriz elkartuko garela, eta horrekin nik uste mobilizazioaren bat gehiago deituko ditugula, eta hainbat ekimen ere. Herrietara ere joan nahi dugu, orduan, horrekin jarraituko dugula. Bale, mila esker gurekin egoteagatik, eta egoera hau laster bukatzen den. Bale, eskerrik asko zuei ere ahotsa ematagatik guri. Bale, agur. Agur. Gaurko eta biharko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur, asteazkena, egunaren hasieran hodeiak ugaritu egingo dira eta gainerako orduetan zerua estalita egongo da. Goizean prezipitatzen hasiko da, orokorrean euri moduan, mendi inguruetan izan ezik, han elur moduan egingo du. Elur kota 600 eta 800 metro artean egongo da eta ekialdean zertxobait batxuago egongo da, batez ere Nafarroan. Eguna hotza izango da eta temperatura maksimoak 4 eta 8 gradu artekoak izango dira. Hego haizea ibiliko da egunaren hasieran eta arratsaldearen amaieran iparraldera egingo du. Bihar, osteguna, egunaren lehenengo partean eguraldiak berdintsu jarraituko du, negu giroan murgilduta. Prezipitazioa txikia izango da eta batik bat ipar isurialdean egingo du. Hegoaldean prezipitazioa oso bakana izango da. Arratsaldean atertuz joango da eta ostarteak zabalduko dira gauean. Elurkota 500 metro inguruan egongo da egunaren lehen partean eta arratsaldean 800 eta 1000 metro ingurura igoko da. Iparraldeko haizea ibiliko da, ahul, eta temperaturan ez da aldaketa handirik espero. Barnealdean izotza egingo du. Kaixo eta ongi etorriak gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Lander Peirorekin gaude, Lab Osasunbidetik datorrena, eta larrialdietan eta osasun zentroetan gabonetan zehar egon diren kolapsoen inguruan hitz egingo diguna. Kaixo, zer moduz? Egunon, oso ongi, eskerrik asko. Zure ustez, zergatik gertatu dira gabonetan kolapso hauek? Beitu, ni darmat 15 urtegia lanean larrialdietan, eta bagenekien hau gorratuko zela. Urtero gertatzen diren gauzak dira, gripeak etortzen denean, edo Sanferminetan, edo adiez astelehen guztietan, beti larrialdiak betetzen dira, eta hau ikusten genuen, eta orduan egon dena da prebizio falta bat, beti bezala. Eta nola egin diezue aurre egoera honi, nola egin diezue aurre? Aldugun bezala, azkenean gertatzen den arazoa da, bai langile falta dagoela, larrialdeetan eta lehen maila harretan, baina gehien bat gertatzen dena da kudeaketa falta bat dagoela. Adibidez larrialdietan, eraikin berria daramala 10 urte irekita, lehenengo urtetatik, lehenengo momentutik txiki geratu zen. Zen hasieran, edifizio hori, eraikin hori zegoen egina 250, 300 pertsona atenditzeko egunean. Eta egun hauetan, bataz bestekoa gutxi gora bere izan dira 400. Orduan, gainezka gaude eta gure borondate honenarekin algintzen gara dena ongi ateratzen. Eta nola eragiten dizue zuen lanean? Baukagu frustrazio nahiko handia. Gu algintzen gara gauzak ongi egiten, gure esfortzu guztia egiten, baina ematen digu pena asko, niri frustrazio ematen dit, jende heldua, egon behar izana, ordu pila bat larrialdietan horri txoiten, alde batetik ez dago delako OE-ak ospitalean beraien ara joateko.
Epidemia modukoa deitu duten honi, uste duzu aitzaki bat dela kudeaketa faltaren ondorioz? Niretzako aitzaki bat da. Eta emango ditut argudio batzuk. Adiz, larrialdiaren kasuan, nire ustez, 3 argudio edo oinarri daude guzti hau pixka bat gaizki joateko. Lehendabizikoa da, lehen mailako arretan oso gaizki dagoela. Egia esan ez dut proiektu on bat, eta gainera ez daukate presupuesto, behar den presupuestoa ematen lehenengo arretara. Eta orduan, guzti gertatu zaio, nik ere paziente bezala, deitu dute osasun zentrora, nire medikoari, deitzen duzu eta ematen dizu 2-3 egunetara. Eta zu gaizki zaude, orduan ze egiten duzu. Normala den bezala, osasun sistemaren daukan atea irekia da, larrialdiak dira. Orduan zu ara joaten zara. Orduan hori da dagoen arazo larri bat. Bestea da, ospilatalean gero eta ohe gutxiago daudela. 2002tik ona, 118 ohe gutxiago daude. Momentu honetan konplexuan 980 ohe daukagu, eta 2003an 1088. Orduan hori esan nahi du, pixkanaka ospitaleak ohez usten ari direla. Orduan hori ere influentzia asko dauka, gero larrialdietan dagoen jendea joateko plantetara eta horrela. Eta gero beste arazo bat da, larrialdietako eraikin berria, egin zela orain dela 10 urte, lehenengo egunetik txikia geratu zen. Lehen esan dudan bezala, hasiera batean larrialdiak zeuden banatutak, bat Virgen del Camino eta beste Nafarroko ospitalean, eta erabaki zuten eraikin berri bat egitea, baina eraikin horri hasieratik txiki geratu zen, eta esan dudan bezala, teorian 250 300 paziente eguneko ikusteko zen, 300 pertsona gehienez ikusteko tokia dauka. Eta azkenengo 2 asteetako media gutxi gorabehera 400koa da. Orduan, gainezka daude. Pazienteak pasilloetan, eta langileak pixkat esan dudan bezala frustrazioa eta tentsio askorekin gaude. Eta zergatik uste duzu gertatu direla murrizketa hauek? Ez dago dirurik osasunean inbertitzeko edo? Gai potola hori. Nire ustez dirua egon badago. Azkenean osasungintzako presupuestoa da soberan Nafar gobernuako handiena, dira 1.300 euro. Kontua da, nire ustez kudeaketa ez dela ongi egiten. OMSek esaten du, lehendabiziko arretara, gutxienez edo eman barko zen 125. Eta momentu honetan, bakarrik 113 eramaten da lehendabiziko lehen mailako arretara. Orduan, horrek esan nahi du, ez dagoela proiektu politiko bezala lehendabiziko arreta indartzea eta hobetzea. Eta guretzako hori oso garrantzitsua da, zen lehen mailako arreta da oinarria osasun sistemarena. Da lehenengo barrera bezala, lehenengo atea. Eta hori ez badago gaizki, gero sistema guztia bezala gaizki joan dugu da. Lehen esan duzu, egoera hauek aurre ikusten dituzuela zuek osasun bidean lan egiten duzuenok. Bai. Eta prentsaoharrean esan zenuten neurri improvisatuak hartu direla, honen aurrean, baina ze neurri izan, zure ustez, ze neurri aplikatu daitezke egoera honen aurrean? Esan duguna, hartzen dituzten neurriak da esaten den bezala toro pasao. Larrialdia kolapsatua daude, eta mundu guztia langileak bagenekien aurretatuko zela. Orduan, horregatik esaten dugu direla neurri improvisatuak. Zeren, hau bagenekien
Gabonetan gertatuko zela zenen urtero, gripea etortzen da, larrialdi erdetzen dira eta egoten da kolapsoa. Orduan egin beharko zena da, epe luzerako neurriak hartzea. Eta esan dudan bezala, garrantzitsuena da lehen mailako arretan inbertsio handiagoa egitea. Modeloa da oso medikozentrista, eta egin beharko zena da fisioterapeuta gehiago jarri, psikologo gehiago jarri, auzoko erizainak jarri, egiteko prebentzio, edukazio, jendea izateko baliabideak osasun hobe bat izateko eta prebentzio bezala gero sisteman edo larrialdietara edo ez joateko. Eta sistema hau aldatzen ez den heinean, guk herritarrok nola lagundu dezakegu egoera honetan? Bai, ni normalen ez gustatzen herritarrei egoera honen kulpa botatzea. Deno daukagu gure ardura, hori argi dago, baina ardura nagusiena argi dago osasunbidea edo gobernua daukala, zeren berak egin beharko zuena da formazio bezala, kurtsilloak, ez dakit albisteekin, aurreikusi etorri behar dena eta pixka bat esplikatu edo nola kudeatu behar den, gripe bat, katarro bat, zen egia da, eta ez dut esango, larrialdietara joaten dela jende dexente teorian ez dela joan behar. Bere osasun zentroko medikuak hori kudeatu ahal zuena, baina esan dudan bezala, agian deitzen duzu eta ematen dizu 2, 3, 4, 5 egunetara. Eta zu gaizki zaude eta daukazun ate bakarra joateko larrialdi dira. Baina, bueno, ardura handiena, osasun sistema dauka, gobernuak ez duelako ongi hau kudeatu. Baina, gu baita ere, pixka bat jakin beharko genuke noiz joan eta noiz ez joan, ez? Nola ikusten duzu osasunbidearen etorkizuna, zure ustez? Osasunbidearen etorkizuna? Ez dakit. Egia esan, osasunbidea da monstru bat bezala. Gara 10.000 langile, eta teorian aldaketa handiak izatea nahiko zaila da. Guk proposatzen ditugun aldaketak hoberako ez dira, baina gobernu eta oso zaila da aldaketa sakonak egitea, zeren bai barrutik eta kanpotik presio eta interes asko daude, bai sindikatu klasikoak ez direnak, sindikatu medikoa, satxe, teknikoena, eta gero interes farmazeutikoak, interes asko daude guztiz ongi ez joateko, eta baita ere bere daude klinika pribatuak, opusa, da zerbait gai bat oso konplexua, kriston garrantzia daukana, baina gure ustez kudeak eta daramagu urte asko bide honean ez goazela, eta hau ez bada aldatzen, jarraituko dugu horrelako arazoekin. Eta bukatzeko, zeo zer eskatu nahi duzu hemendik, jendeari edo agintariei? Agintariei, eskatuko nioke gauza asko. Ez dakit zer esan, momentu horretan hartu diatzu pixka bat hor, langilei kasu egitea, ez? Nire uste dut azkenean larrialdien kasuan, ez? Bagenekin aurretuko zela, ez? Orduan egin behar dutena da neurriak hartu. Neurriak hartu, baina ez epe motzerakoak, horiek ere noski hartu behar direla. Baiziteka eta epe luzerako neurriak hartu, saukaneko neurriak hartu, ibilbide eta proiektu on bat izateko.
Bueno, mila esker gurekin hitz egiteagatik eta zure, egoera larri hau partekatzeagatik. Eskerrik asko zuei. Bueno, ondo izan. Berdin. Bueno, hau izan da dena, mila esker gurekin beste egun batez egoteagatik eta bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo izan! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus.